Futbolaren munduak norabide batetik doala eman dezake eta kulturaren munduak beste batetik. Baina harremanetan dauden bi mundu dira izan ere, eta elkargune horretatik sortzen da Corner. Elias Kerejetaren atzera begirako bat izan daiteke Corner. Eduardo Txillidaren erakusketa bat, edo Manuel Javoisen eta Xabi Alonsoren arteko elkarrizketa bat. Futbola eta kultura ikuspegi berri batetik begiratuta. Corner.